Grabatzen ari garen unean gaueko 11:03 igaro diren honetan, Tottenham Hotspur da 2024-25 denboraldiko Europa Ligeko txapelduna. Gaurkoan, Bilbonko San Mames estadioan jokatu den norgehiagokan, 1-0 irabazi dio Manchester Unitedi eta honen bestez Tottenhamek bere lehen Europako titulua erdietsi du. Gogoratuko dugu, norgehiagoka honen aurretik, batetik, Tottenhamek Aston Villaren aurka 2-0 galdu zuela Premierrean eta Unitedek berriz Chelsearen aurka 1-0. Hala ere, ezin da ahaztu bi taldeak oso egoera kritikoan direla Premierrean, hain zuzen ere 16garrena da Manchester United eta 17garrena Tottenham. Horrek esan nahi du jaitxiera postuetatik oso muan ibili direla ligan zehar, eta jada aspaldi zeuden, egia da matematikoki salbaturik, baina hortxe mugan ibili dira, eta ikeragarri sufritu dute, eta entitateen barruan ere krisi eta arazo ugari egon dira. Horregatik, gaurko finala bi taldeentzat oso garrantzitsua zen, eta Postecogluk eta Amorimek honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Batetik, Postecogluk 4-2 bateko sistema ezarri du zelaian, bikario izan da tepean, lauko lerroan atzealdean Pedro Porrok jokatu du eskuinaldetik, Udoik ezkerraldetik eta Van de Ven eta Romero izan dira atzealdearen erdialdean, Bentancur eta Bisumak osatu dute euskarri bikoitza, Papesar erdipuntantzela eta goian Johnsonek jokatu du eskuinaldetik, Richarlisonek ezkerraldetik eta Solanke izan da jokalaririk aurreratuena. Ruben Amorimek berriz Manchester Uniteden aldetik 3-6-3-4-3ko sistema ezarri du. Onana izan da atepean, 3ko lerroan atzealdean Jorok jokatu du eskuinaldetik, Luke Shaw ezkerraldetik eta Harry Maguire izan da erdialdean. Zelai erdian izan dira Casemiro eta Bruno Fernandes, hegaleko jokalari aurreratu moduan Mazraoui jokatu du eskuinaldetik eta Dorguk ezkerraldetik, eta goian eskuinaldetik Diaio izan da, ezkerraldetik Mason Mount eta goian Hoglu. Neia esan, bi taldeek oso esango dugu lotsati hasi dutela norgehiagoka, behar bada lehenengo minutu horietan Tottenham apur bat lotsagabeago ikusi dugu, baina egia da baloiaren jabetza espero zen moduan Manchester Unitedena izan dela nabarmen. Hor ikusi dugu, batez ere Manchester United zelai erdi horretan oreka bilatu nahian, bai Casemirorekin eta bai Bruno Fernandesekin, eta bestalde Tottenhamek intentsitate handiarekin ekin dio norgehiagokari, eta horixe egin beharra zeukaten Londresekoek. Gainontzean bai baitakigu Unitedek zuloak bilatzen dituenean zenolako jokalari arriskutsuak dituen, eta apur bat irteten uzten bazaie ere zenolako arriskua duten zuloak bilatzeko, eta hori ekiditen saiatu dira, eta esango nuke gainera lehendabiziko minutu horietan behintzat lortu duela Londreseko taldeak hori. Gainera, jokalariak, oroar ez dira asko agertu zenbait jokalari, baina bai oso talde egonkorra osatu duela Tottenhamek. Batez ere Manchester Unitedek esango nuke erasoan oso partida kamutsa jokatu duela. Saiatu dira tarteka, bai Diaio eta bai Mason Mount bi hegaletatik arriskua sortzen, baina Bruno Fernandes esate baterako baloiak jasotzen zituen Bruno Fernandesek, baina oso ongi defenditu dute, eta esango nuke hori izan dela Tottenhamen arrakastetako batez. Naiz eta Bruno Fernandesek baloia jasotzen zuen, ez zioten uzten zelaiaren 3 laurden horretatik igarotzen, eta hor benetan asmatu du Tottenhamek, eta horre gero arrakasta ekarri dio. Eta arrakasta hain zuzen ere 42. minutuan iritsi da. Aurretik datu oso esanguratsua dago, eta hemen ikusten da apur bat Amorimen taldeari zenbat kostatzen zaion baloia duenean etekina ateratzea. 24-25 minuturako Tottenhamek 67 pase besterik ez ditu burutu.
eta Manchester Unitedek berriz 126 zituen burutuak dagoeneko. Horrek zer esan nahi du? Nabarmen baloiaren jabetza Manchesterrekoena zela, baina Tottenhamekoek naiz eta pase gutxiago egin, esango nuke joko askoz ere vertikalagoa burutu dutela, askoz ere gehiago arriskatu dutela, batez ere arriskatu behartzen unean, eta horregatik 42. minutuan saria iritsi zaie, hortxe izan da partidako gol bakarra, negarrez joan da atera Showri jo ostean, Showk ere hemen ez du bat ere zorte honik izan, baina negarrez joan da Onanaren atera baloi hori, eta Johnsonek bat eta utzeko erdietsi du. 42. minutua zen, partida oso parean zegoen eta ikusten zen norbaitek gola sartu behar bazuen edozein izan zitekeela, biek ala biek elkarri errespetu handia erakutsi diote lehenengo minutuetatik eta inorrez da itxuan erasora joan, naiz eta esango nuken Tottenhamen presioa oroar askoz ere intentsitate altuagokoa izan dela eta horrek ere arrakasta eman diola. Baina horren ostean atseden aldira iritsi dira, eta Amorim gustora zen, nonbait, taldearekin ez baitu aldaketarik egin, egia esan une horretarako, ez partida zegoen une horretarako, aulkian ere etzeuzkan alternatiba ugari entrenatzaile Portugaldarrak, ez dugu aipatu, baina epailea Felix Zuaier izan da, laguntzaile izan du barrean Bastian Dankert, eta esango nuke partidaren kudeak eta nahiko ambiguoa eraman duela gaurkoan epaileak. Izan ere ez da partida erraza izan, lehenengo momentutik bi taldeak elkarri jokoa asko oztopatzen saiatu dira, ez da partida ikusgarria izan, inondik inora ere, finalak ikusgarriak izatea normalean zaila izaten da, eta gaurkoan hori ez da salbuespen bat izan, eta esango nuke hor gaurkoan epaile alemaniarrak oso arbitraje ambigua egin duela esan bezala, lehenengo momentutik jada zenbait falta polemiko, txartelen bat ere sobratu zaio behar bada, oroar bi taldeek protesta ugari egin dituzte, normala hori ere finean final bat jokatzen ari baitira, eta bai baitakigu finaletan tentsioa gori egon ohi dela, eta hor epaileak behintzat ez du akats larri nabarmenik egin, baina bai zenbait faltetan eta esango nuke erabaki okerrak hartu dituela. Eta bigarren zatian Manchester Unitedek aurrera egin beharra zeukan, halaxe egin dute, Amorimenek kosta zaie egia da Tottenhamera bat euren arean sartzea, baina denbora guztian formula berbera erabili dute. Zuloa zutenean edo Bruno Fernandesek baloia jasotzen zuenean erdiratu. Hor ikusi da Diaiok eta Mounte gaurkoan izkin egiterako garaian ez dutela inolako ausardiarik izan, Hogliun ere oso desagertuta ibili da, ez dugu esango Solanke eta Richarlison ere distiratsu ibili direnik, batez ere Richarlison izan da behar bada gaurkoan Tottenhamentzat garrantzitsua izatera deituta zegoen jokalaria, ez nuke esango distira handirik atera dutenik hor galean batez ere, eta gainera 76. minutuan min hartu du Richarlisonek, esan dugu, ezkerralde horretan kokatu du, baina gerora partidan zehar oso agerpen gutxi izan ditu, eta jada, esan bezala 77. minutuan erregaia amaitu zaio, min hartu du eta bere ordez Heung-min Son, lasai errean hasieratik jokazezakeen beste jokalaria zen Heung-min Son, eta hortxe sartu du Richarlisonen ordez, eta ez ditu agerpen ugari egin, egia da jada Tottenham ere beste lan batzuetan zegoela enfokaturik, azken finean gol bat sartu duzu, atzealdean sendo egon nahi duzu eta alik eta gutxien erasotu, noski besteek ere alik eta gutxien erasotu dezaten, baina oso zaila izan ohi da gol bat sartzen duzunean eta partida eta bi taldeak horren parekatuta daudenean berriz ere beste gol baten bila joatea, eta horregatik Tottenhamek logikoa den moduan kontserbadore mantentzearen aldeko autua egin du, eta esango nuke oso ongi atera zaiela, emaitza ikusi besterik ez dago.
Unitedek berriz aulkia 71. minutuan mugitu du, hain zuzen ere ikusi du Amorimek jada Jogliuni erdiraketak ipintzearena eta Bruno Fernandesek baloia hartu eta asmatzearena apur bat agortuta zegoela eta horregatik Mason Mount eta Jogliun kendu ditu hain zuzen ere, batetik Mason Mountek esan dugu. Behar bada bigarren zatian agerpen gehiago egin ditu, horre egon da une bat, non bazirudien behar bada Tottenhamen atzealdea hautsia zegoela hor Van de Benek eta Romerok sekulako zuloa utzi diote une batean Bruno Fernandesi eta buruz Portugaldarrak errematatu du, baina oso desbideraturik eta ondorioz ikusi du behar bada egaletan ere arazoak izan zitzaketela eta ondorioz esan bezala, Mount eta Jogliun kendu, Jogliunek ere ez du partida ona egin, oso baloi gutxi iritsi zaizkio, oso parte hartze gutxi izan du, behar bada baloiren bat edo beste jaitsi du hor areatik irten denean, baina bere lekuan arean ez du apenas presentziarik izan, eta hori United saiatu dela, behin eta berriz erdiraketen bitartez, saiatu dira arriskua sortzen baloia zelaiaren 3 laurdenetatik hartzen zutenean, baina ez da une batean ere ez da Jogliunen arrastorik izan, eta Zirze eta Garnacho atera ditu, hemen ez du inolako sistema aldaketarik egin, egia da badakigula Zirze ez dela horre aurrealdeko bederatzi bat, baina hala ere bikain. Ez du ongi burutu bere lana, ez da Garnachok ere, baina horretarako atera dituzte. Egia da, Garnachoren presentzia nabaritu dela atera eta bere ala zelaian dagoenean protagonismoa edukitzea gustatzen zaion jokalaria da Garnacho ausarta, baina gaurkoan atera den testu ingurua oso zaila zen jada Tottenhamen multzoa, Arsenala oso egonkortuta zegoen atzealde horretan, eta kasu honetan Garnachok ez du ezer egiterik izan, eta Zirzek ere ez. Minutuak aurrera, jada pixkanaka Tottenham atzean sartua zen, Manchester United behin eta berriz baloia karean sartu eta ea erremateren bat edo beste bat zegoen, baina ez zen arrakastarik iristen, bikariok ere ez du lan handirik izan, hor une batean akas larri xamar bat egin du, Jogliunek baloiari buruz eman, eta golaean iaia lerroaren azpian, goleko lerroaren azpian Van de Benek bikain atera du baloi hori izan da esango nuke Uniteden aukerarik garbienetako bat, eta gero 79. minutuan Johnson kendu eta Danso atera du, erdialdeko atzelari bat atera du, eta hain zuzen ere bosteko lerroa kokatu du Tottenhameko entrenatzaileak, posteko gluk, logikoki, jada behar bada erasoan taldea etzegoen fin, eta ondorioz atzealdean mantendu eta emaitza mantentzea izango zuen xede zalantzari gabe Tottenhameko entrenatzaileak. Eta Johnsonek gola egin du, horrez gain behar bada Richarlison baino gehiago agertu den jokalaria izan da, baina egia esan Tottenhamek ere kombinazioari eta jokoaren banaketari dagokionez ez du demostrazio handirik egin, gaurkoan hor goleko jokaldi hori izan du, egia da hasieratik ongi presionatu dutela, baina nire ustez euren atzealdean egonda gakoa, Bi basapiztik, bi azerizarrek ere izan dute, euren ikamika, Maguirek eta Romerok, biak alabiak badakigu, inoren aurrean kikiltzen ez diren bi jokalari direla, hain zuzen ere batetik Maguire 100 piko kiloko basapizti badelako, eta bestetik Romero argentinarra eta beraz nortasun indartsukoa, eta kasu horretan apur bat nik uste ere horrek United partidatik atera duela. Minutuak aurrera joan ala, beste bi aldaketa egin ditu, Udogi eta Sarr kendu ditu eta Spence eta Gray atera, bi jokalari hauekin jada emaitza egonkortzea zuen xede, jada jokalari freskoak edukitzea eta azken minutu horietan kontzentrazioa mantenduko zutenak. Sarren partida zelai erdi horretan ona izan da, egonkortasuna eman dio Tottenhami, baina egia zelai erditikan ere ez dutela asko jokatu, asko egaleti jokatu dute Johnsonen eta Richarlisonen aldetik, eta Udogik ezkerregal horretatik egia da une askotan diaio joan zaiola, baina
orokorrean ez dio askotan barneraka sartzen utzi, egia da asko erasotu dutela hortik, baina mantendu dogik. Eta Gray eta Spence horixe azken minutua jokatzera, eta mainu atera du Dorguren ordez, jada partida amaituta zegoen, eta Dorguk ezkerregal horretatik gaurkoan esan beste eta baino atrebentzi gutxiagorekin edo ikusi dugu ez, behar bada finalaren testu inguruak ere gainditu egin duela esan daiteke, eta mainu horixe, azken minutu horiek jokatzera, eta azkenerako horixe bat eta huts, Tottenham Europa Ligako txapeldun, Amorimen Manchester United arazo ikeragarrietan sartu da dago, Tottenhamek datorren urtean txapeldunen liga jokatuko du, funtsezkoa zen partida hubientzat, eta Manchesterrek berriz arazo ikeragarriak ditu, urrengo egunetan esan nuke Amorimek kritikak izango dituela, ikusiko dugu ea datorren urtean entrenatzaile Portugaldarrak jarraitzerik duen edo ez, baina gaurko finalaren ostean Old Traffordeko bulegoetan mugimendua izango da urrengo egunetan. Tottenhamek bat Manchester Unitedek huts, Bilbon Tottenham txapeldun.